familia enpresa bakara, eta leman kokatute gaz, da 12 pertsonako lantalde bateko gorron. Gure egunerokotasunean, gure bezera berdari zen produktu ezberdinek eskainiten dugu, produktu familia asko egiten dugu lan, eta horretatik aparte, gure bezera beharrizenetara eurin berdarien zerbitzue eskainiten dugu. Tresnaken hasieratik hau zeuz garan, errota etorri izan momentutik proiektua aurkeztuten, bertan sartu ginen ilusio guztiagaz. Lemoan gauz, euskaldunekara, erratikoakara, baina ikuste ginen beharrizin bet, gure laneko egunerokotasunean euskerari emoten gontzen erabilerari, horren inguruen hausnartu eta aldaketa batzuk egiteko eta holan hasi ginen. Eusgaren barruan lehenengo eta behin ginen izan zen hausnarketa bat, eta hausnarketa horren ondoren moduen ipini ginen euskera gure negozioko erdigunean, eta lehenengo eta ginen euskera plan bat, eusgarak lagundute, eta horri ipini ginen zen helburu batzuk, eta gero denporan zer joan gara helburu horrek lortzean. Gauze txikitzuenetatik hasite, lehenengotan berpasatu ginen zen gure kanpo dokumentuek, bai albaranak eta fakturek eta elebidunek izitea, barne dokumentuak bai euskeratu, bermatu arreta bai fizikoa den zein telefonoko euskera egiten dugule, eta apurka-apurko repausuek emoten joan gara. Gero euskeratik proposatu ikusen ekintza ezberdinetan parte hartu dugu, kurtsoak, formakuntzako kurtsoak, bai arreta telefonikorako zein email bidezko euskerazko kurtsoak, joan gara horretan parte hartzean, urte diferentetan zea. Hemendik aurrera holan etorkizun hurbilean erronkea da bikain ziurtagire ataratea, eta urren urtera begire hori gartxan dugun.